Koloretako paperen arteko kolore mugak aztertuz eta harretaz begiratuz mugitu egiten direla irudituko zaigu. Badirudi, batzuk gainaldean kokatzen direla eta beste batzuk azpialdean. Efektu honi espazio ilusioa deritzo. Espazio ilusioa izeneko efektua izadian ere ikus daiteke. Paisaia bat begiratzen dugunean, aurrean dauden elementuak atzealdean daudenak baino ilunagoak eta kontrastatuagoak ikusten ditugu atzealdekoak argiagoak eta difuminatuagoak ageri dira. Kolorerik ilunenek astunagoak dirudite, eta ematen du behe aldean eta gertuago daudela, argienak aldiz gorago eta urrunago. efektu hau koloreen ertzetan ederto ikusten da. Ertzik haulenak gertu eta elkarri loturik ageri dira. Indartsuenak ostera urrun eta batabestetik abestetik aldenduta. Erdiko tonuak erabiltzen ditugunean, zailagoa da mugak antzematea. Ertz guztiek antzekoak dirudite. Koloreak batu egiten direla ematen du. Mila sortzieun eta irurogeita amarretik aurrera, margolari impresionistek puntillista deituriko estiloa garatu zuten. Hau da, objektuak eta eszenak bata bestearen ondoan kokaturiko puntu txikiz margotzen zituzten. Kuadro horiek distantzia egokitik begiratuz gero, gure begiek, nask eta optikoaren bitartez, beste kolore bat ikusten dute. Nask eta optikoaren aurkikuntzak margotzeko eta imprimatzeko teknika berriak ekarri zituen. Horren adibide argiena, egunkarietako zuri beltzeko argazkietan daukagu. Arretaz begiratzen badiegu, tinta beltzez egindako puntu txikiz osatuak daudela ohartuko gara. Puntutxo hauek guztiak modu ordenatuan jarrita daude paper zuriaren gainean, kasu bakoitzak eskatzen duen zuriaren, beltzaren naiz grisaren tonuak lortzeko. Margo impresionistetan, aldizkarietan eta liburuetan, koloretako puntutxoak bata bestearen ondoan kokatuak daude, inoiz ez bata bestearen gainean. Gure begiak arduratzen dira nasketa optikoaz. Horrela, puntutxo horiak eta zianak ondo-ondoan daudenean, nasketa optikoari esker tonu berdeska ikusten dugu. magenta eta ziana ondo ondoan daudenean, tonu morea ikusten dugu. Puntutxoak magentak eta horiak direnean, tonu gorriska ikusten dugu. Kolore indartsuak era ordenatuan kokatu zere, lor daiteke nahasketa optikoaren efektua. Adreluz egindako pareta hau da adibide bat. Adreluei arretaz begiratzen badiegu, porlan zuriz lotuta daudenek, porlan beltzez lotuta daudenek baino argiagoak diruditela ohartuko gara. Badakigu koloreek bi ezaugarri nagusi dauzkatela. Distira edo intensitate kromatikoa eta argitasuna edo argi intentsitatea Horrela, kolorea zenbat eta garbiagoa den, orduan eta argitasun eta distira handiagoa izango ditu. Kontrastatutako bi koloreen artean zein den argiagoa edo ilunagoa kalkulatzen ere badakigu. Hala ere, bi koloreren intentsitate kromatikoa balio estean arazoak izaten dira. Esaterako, bi gorri hauen artean zein da gorriena? Egin dezagun oinarrizko ariketa bat koloreen argi intentsitatea balio esten ikasteko. Azteko balioetxi nahi dugun kolore bakoitzeko laukitxo bana ebakiko dugu. Ondoren laukitxoak bata bestearen ondoan jarrita lauki haundiagoa osatuko dugu. Lauki haundiari begiratzen badiogu, berehala antzemango ditugu lauki txiki argiena eta ilunena ikus dezakezuenez, bilen ertzak gogorragoak dira. Erdiko tonuen ertzak ordea, aulagoak. Demagun, komposak eta egiteko kolore mordoa erabili nahi dugula. Beraz, gustatuko litzei guke, euren artean zer nolako argitasun erlazioa daukaten, ezagutzea. Ba, lehenengo, lau koloreko multzotxoak egingo ditugu, euren tonuen antzeko tasuna kontuan hartuta. Jarraian, kolore bakoitzeko lau laukitxo berdin ebakiko ditugu. Ondoren, laukotetan ordenaturik, Batzuk besteen ondoan jarriko ditugu, lauki handiago berri bi osatzeko. Hau da autaketa. Gorriaren lau tonu hauek alde batetik, eta berdearen beste lau tonu hauek bestetik. Lauki gorrien konposaketan ilunenak ezkerrean daudela eta kontrasterik gogorrena goiko bi laukien artekoa dela ikus dezakegu berriro antzematen dugu euren ertzek gogorragoak diruditela. Tonu berdeko laukien konposaketan ilunenak ezkerrean daude. Eta lauki gorrien kasuan legez, kontrasterik gogorrena goiko laukien artekoa da. Kolore multzoaren argiaren balioezpena egiteko, kolore guztiak gain jarri behar ditugu lehenengo. Horretarako, multzo bakoitzaren erditik lau koloreez osatutako lauki txikiago bana aterako ditugu. Bukatzeko, lauki txikiak bata bestearen lekuan jarriko ditugu eta konposaketari behatuko. Mailaketan bat baldin badatoz, Lauki txikien eta hundien ertz gogorreta aulak bat etorriko dira bi konposaketa berrietan. Esandakoa frogatzeko lauki txikien kanpoaldeko ertzei begiratuko diegu. Ezkerrean dauden laukietakoak ongi zehazturik agertzen dira. Eskuineko laukitxoetakoak berriz nahikoa nahasiak lau kasuetan ezkerrean dauden laukiak eskuinean daudenak baino ilunagoak edo astunagoak direla ikusiko dugu. Lauki bikote hauek nahikoa nahasiak ikusten dira. Beraz, esan dezakegu, mailaketaren konposaketa egokia dela eta erloiuaren horratzen kontrako norabidean garatzen dela. Mailaketak haundienetik txikienera zerrenda moduan aurkeztuz gero onelako itxura hartuko luke.